Idazleak egin behar duena idaztea da, eta zure liburuez asko hitz egin behar baldin baduzu, seinale zure liburuek ez dutela zure ordez hitz egiten. Malo, beraz. Bere obraren interpretazioak biziki eskatzen zuen. Ez zuen nahasterik edo gaizki ulerturik eragin nahi, eta horregatik, bere aurreneko novela argitaratu zuelarik, egiten zizkioten elkarrizketa guztietan, saiatu zen, ahalik eta sakonen ematen, haren esan nahi ageriko zein ezkutuen gako guztiak. Hala ere, kritikak iritsi zirenean, 10 bat, liburua argitaratu ondorengo asteetan, harrigarria egin zitzaion zein ezberdinak izan zitezken interpretazioak, are zein okerrak, haietako batzuk behintzat. Gauzak horren argi uzten tematu zen arren. Horregatik, bigarren novela amaitu zuenean, ezberdin jokatzea erabaki zuen. Aurkezpenetik bertatik, guztiz gardena izan nahi zuen idatzi zuenari buruz, eta azalpen luze eta zehatzak eman zituen, bertaratutako kulturkazetariek gogoan zituzten xehenak, eta baita askonenak ere. Hori gutxi balitz, ondorengo egunetako elkarrizketetan, sakon eta zabal erantzuteraz gain, behin baino gehiagotan zuzendu zituen galdekatzailearen baieztapenak, bada espada. Argitaratu osteko asteetan, pixkanaka kritikak iritsi ziren, 7 guztira. Eta haietako batzuetan, espero bezala, idazlearen interpretazioa gaietzen zen arren, ez beti ordea, berak nahi izan zuen zehaztasunarekin, bestelako norabidetatik abiatzen zirenek, harrigarriki, gehiengo osatzen jarraitzen zuten. Bere 3. novelarekin, antzera jokatzea erabaki zuen. Lanaren autoan edizioan zentratutako pentsaurrekoa, elkarrizketa argigarri eta xeak, are zuzendariari eskutitzak, kritikariaren baten esanak ezeztatzea premiazkoa zenean. Baina, horretaz gain, itzoste mardul bat gehitu zion lanari, 40 orrialdetakoa, non are garbiago utzi baitzuen fikzioaren zentzu eskutuen zerrikituak. Lanak jaso zituen 5 iruzkinek, ordea, apenas egin zioten jaramonik eranskinari, eta kritikoetako batek harrokeriaz mesprezatu ere egiten zuen, alferrikakoz luzakintzat joz, eta novelari interpretazio propio guztiz erratu bat eman gainera. Hori dela eta, bere hurrengo eleberria, autoeditatua, itzosteaz gain, aintzin solasa sornitu zuen. Hasieran, beste idazle batzoi enkargatu ziren sarrera moduko testu bat, baina haiek jaso, konforme egonez eta baztertzen zituen berehala. Ondoren beste idazle bat eskatzen. Azkenean, sarrera ere berak erredaktatzea erabaki zuen. Liburuak izan zituen 3 kritikek aipatu zuten, hutsik egin gabe, eta neurri batean burlaizez, novelak berak oino orrialde gehiago zituztela elkarrekin sarrerak eta posteskriptunak. Eta haietako bik gainera, ez zuten bat egiten idazlearen iritzi sakon eta dokumentatuarekin. Etzen 5. novelarik izan. Horren ordez, idazleak 232 orrialdeko ikerketa oso bat argitaratu zuen, interneten deskargagarria doan, bere hurrengo novelari buruz, non nahi edo noiz izenburukoa, oraindik idazten hasi gabea. Idazleak espero eta desio zuenaren kontra, liburu elektronikoak kritika bat izan zuen, sarreratu eta 9 hilabetetan. Han, lanaren oinarri epistemologikoei traizio eginez, ariketa metaliterarioaren ausardia laudatzen zen, nola idazleak fikzioaren inguruko analisia fikzio bihurtzen zuen azken batean. Egileak ondo baino hobeto zekien ura etzela bere lanaren zioa, inola ere ez, eta novela berriaren erredakzioa atzera alboratuz, kritikaren gezurtamena idazten hasi zen. 350 orrialde inguru dauzka, oraingoz burutu. Orain